abesti batzuk da, eta abesti horiek defendatzeko gogoa, baita ere proiektu berri batekin, jendeari erakusteko, berriro disfrutatzen hasteko pausa baten ondoren, abesti propioekin. Beraz, etortzetaren gana hurbildu nintzen, berari proposatu nion lehenengo, eta handik biok hasi ginen, taldea eraikitzen, eta zerbait oso argi geneukan, zerbait izan behar zen erreza, gustora egingo genuena, gure bizitzan txertatu ahal genuena, eta horretarako ezagutzen genuen jendearen gana jo genuen, eta haiekin hasi ginen lanean, gaur lagun arte. Gure musika estiloa folka du ardatz, folka esango genuke oinarri bezala, baina musika estilo hainitz ikutzen ditugu, ez? Folk hori fusionatzen dugu, bai flamenkoarekin, rumbarekin, countryarekin, cajun musika pixka bat. Folk fusioa, deitu ahalko genioke agian? Emakumeak eta folka entzunda niri etortzen zaizkite burura hainbat talde, emakumez osaturiko edo behintzat emakumeak partaide diren hainbat talde. Izan aldira bai euskaldunak, badaude euskaldunak, galiziarrak, asturiarrak, irlandarrak, eta egon badaude, baina betiko pasatzen zaigu. Gizonezkoak gehiago ezagutzen ditugula, gehiago entzuten ditugula eta gehiago ikusten ditugula. Horrek ez du esan nahi, ez gaudenik, eta horren lana ere badaukagu, horrela badaukagu lana, ez? Munduari erakustea gu ere musikan hor gaudela eta gure moduan beste hainbat ere badirela.